Oroimenak instant bat soilik irauten duenean, hitzek esangura galdu dutenean, orain eta hemen ieskorrean baizik ez zaudenean, zein zaila biok sintonian bizitzea, sentitzea. Baina ama, zein eder den zure begien mintzoa, orain eta hemen baizik ez zaudenean, isilik, datorren bezala, badoan brisa harina zarenean. Jakin nahi nuke zer ikusten duzun, begira zaudenean, eta zer sentitzen duzun leioak zabaltzen ditudanean. Jakin nahi nuke zer den etengabe azten zaizun hori, eta zer sentitzen duzun atea zarratzen dudanean. Jakin nahi nuke zer den zure espainek isiltzen dutena. Jakin nahi nuke musu ematen dizudanean, nita zoroitzen ote zaren. Arratzalde ondanoi. Eta eskerrik asko ondorengo minutuak elkarrekin egoteko aukera eman diguzuelako. Sentimentu txikiak elkarrekin hilbanatuz egin dugu bidea Izaskunek, Nereak eta Hirurok. Eta ari soil beretik tiraka gatoz gaur zuen aurrera. Ekipaia txikiarekin, piano soinua, kantua eta ahotsa. Eta bizitza,
nota bakoitzean. Azaletik azalera bezala. Gaur, ahaztu baino lehen 10 argitaratu berri den liburuan oinarritutako poemak abestuko ditugu. Entzun egingo ditugu. Eta batez ere, sentitu egingo ditugu. Memoriak eta ahazturak, bizitzak eta ez bizitzak, itsasoak eta olatuak, eskuak eta ferekak. Bart, lo egon zaren bitartean, lapurrak sartu dira zure buruan. Atea ixteko iturarik ez eta erraz sartu dira lapurrak. Eta esango nuke, barruan jarraitzen dutela oraindik. Zer da ama, haizeak eroandokotik bereziki oroitu nahi zenukena. Senarraren kresa luzaina, aizpa erbesteratua etxera itzuli zen eguna, semea ikusteko kartzelara joan zinen lehenengo aldia. Zer zioen, ama, olatuak ezabatu duen mezuak. Oroitzak galdutakoan, gorputzak objektu baino ez dira. Eta susmoa dut, jadanik, itsas ondoan bizi zarela, ondar ale soltez eraikitako etxetxoan. Eta susmoa dut, anemonei eta trikuei kontatu diezula sekretua, eskatak hasi zaizkizula bihotzean. Memoriak eta desmemoriak eskutaketara jolasten hasi aurretik, eskegi poema zoroak etxeko balkoiko barandan, denek jakin dezaten hortxe zaudela. Memoriak eta desmemoriak eskutaketara jolastu aurretik, idatzi maite dituzunen izenak eta eskegi horri hutsak etxeko balkoiko barandan denek ikus dezaten oraindik hantxe bizi zarela.
Deia eten baino 2 edo 3 asperen arinago hartu duzu telefonoa. Bazkaltzeko ordua da. Lozorroan zaude eta motelak dira zure hitzak. Imaginatu zaitut etzanda, gelako leiho txikia itxita, pertsianak beheraino jeitxita, ari gabeko telefonoa belarrian, eta jabetu ezin da, norekin ari zaren hizketan. Baneki zein den bidea, berriz ere zure sabelera itzultzeko, zu berriro ernetzeko hasia zein den, baneki. Eskegi duzu telefonoa. Nik ez. Elkarrizketan mutuen arietan bizi naiz. Zure oroipenen kutxa, hutsa arakatzen. Zu gabe eta zurekin. Noelia banagoakoa da, handitu dozen erdi oio. Asto bieterrek asto bat, baita seme alaba eta ama nagusia ere. Noeliak 3 urte darama, bere seme alabak ikusi gabe. Jadanik ez du osondo gogoratzen amaren ie kolorea. Noeliak aurretik beste norbaiten ama zaindu du. Noeliak aurretik beste norbaiten ama zaindu du. Eta orain gure amaren etxekoean egingo du amets, managoan badituela 12 erdioilo astobi eta errekasto bat, baita seme alaba eta managuzia ere, baita seme alaba eta managuzia ere. Hemendik utzira beste baten ama bat zainduko du, eta jadanik ez du osondo gogoratzen zein den bere amaren ie kolorea. Oroitzen dut, igande goetan,
muskerrak harrapatzen nituela kanposanturako bidean, eta izatza mosten niela. Esan zenidalako berriz hasten zitzaiela. Geldik egoten nintzen musker urduriei begira, zua zerretu eta aurrera egiteko agintzen zenidan arte. Behin edo behin, usten zenidan muskerren bat etxera eroaten, berriro izatza zelan hasten zitzaion ikusteko. Baina izatza abandonatuak ziren, gorputz bila ari zirenak. Lotara joan aurretik, gauero, berogailua itzaltzen duzu. Suak ez daudela piztuta begiratu. Ateko zerraiari bi buelta eman, sukaldeko argiak itzali eta ohean sartzen zara. Lotara joan aurretik, Lotara joan aurretik, gauero berogailua itzaltzen duzu. Suak ez daudela piztuta begiratu. Ateko zerraiari bi buelta eman, sukaldeko argiak itzali eta ohean sartzen zara. Lotara joan aurretik, berogailua itzaltzen duzu. Suak ez daudela piztuta begiratu. Ateko zerraiari bi buelta eman, sukaldeko argiak itzali eta ohean sartzen zara. Lotara joan aurretik. Lotara joan aurretik, berogailua itzaltzen duzu. Suak ez daudela piztuta begiratu. Ateko zerailari bi buelta eman, sukaldeko argiak itzali eta ohean sartzen zara. Lotara joan aurretik. Ez dira errazak zaintza lanak. Ez delako erraza maite duzun horri eskutik heldu ondoren askatzea. Egiten ari den bidean erantzitako arropak biltzea. Ahazten ari zaizkion aurpegien itzalak interrogatzea. Ez delako erraza sentitzea, ahantzi duela itsasoa. Baina ederra da ikustea begi urdinetan oraindik arrainak bizi zaizkiola. Eta azalaren zuritasuna ukitzea eta epela. Urtaroz okertu den udaberria bezala dela, azken sagarrari sustraiekin ezin eutsiz. Gure nagusiak zaintzen laguntzera etorri direnak bezala, haien familiak, etxeak eta bihotzak atzean utzi eta gure ondoan egotera etorri direnak. Badago gure etxean gure amaren ohean lo egiten duenik, bera zaintzen jaten ematen dionik, arropa zuria jantzi, eta Imanol Larzabalen musika lasaia ipintzen dionik badago gure alboan, pozik eta lasai egin dezan bidea. Horregatik Noeliari kantua, eta beste hainbat Noeliari, esker oneko gaudelako, badakigulako non bizi den haren ama, eta bere seme alabak ez direla hemengo eskola eta ikastoletara joaten. Badakigulako urtaroz ekibokatu den udaberria bezala dela, eta orain gure sagar helduari eusten diola
haren sustraiekin. Eskerrik asko, Noelia. Negua den arren, arropak eranzten ari zara. Jaka gorria lehenengo, astiro. Zortzi botoidun jertxea ondoren, zapata marroietako lokarriak, kamiseta loreduna, txanda litxurako praka zabalak,
barruko arropa zuria azkenik, haragi bizian geratu zaren arte. Negua den arren, zenbat eta biluzago, orduan eta hotz gutxiago sentitzen duzu. Sagar helduak askatzen ari den sagarrondoa lez. Eta ni alderantzizko bidea egin nahian nabil. Eroritako sagarrak ezin bilduz, urduri, lurrak irentsi aurretik. Erantzi dituzun arropak jaso ezinik. Tolestu ezin da prakak eta kamiseta loredunak. Agian berriro ere jantziko dituzun esperantzan. Zure biluztasuna babestu nahi nuke. Zorbaldatik manta kuadroduna eskegi. Edo agian, soilik agian. Aski zaizu besarkada baten kabia bilduta irauteko nire azalean. Eskuko ispilu txikia ekartzeko eskatu didazu. Eta orrazia egurrezkoa, zurda zabalak dituena. Lastantzeko kasik, pixurik, ez duten ile urdin bakartiak. Ispiluak utxunea bueltatu dizunean geldik geratu zara. Begira eta bila, isilik. Tangoa azkenera arte dantzatu behar da, ama. Eta ematen dit, ispiluan bilatzen duzuna aurkitu duzula nire begietan. Ez dut jada hilerik orrastu nahi. Eta ulertu dizut, zurekin dantzatu nahi dut tangoaren partiturako azken nota isildu arte. Abandonatu zaituzte oroitzek, hankapuntetan joan dira. Zaratik egin gabe, sekula zugan egon izan espalira bezala. Abandonatu zaituzte oroitzek, eta oroitzek imatera. Desagertu zoaz, inoiz hemen egon izan ez bazina bezala. Desagertu zoaz, inoiz hemen egon izan ez bazina bezala. Abandonatu zaituzte oroitzek, hankapuntetan joan dira. Zaratik egin gabe, sekula zugan egon izan ez balira bezala. Abandonatu zaituzte oroitzek, eta oroitzek imatera. Desagertu zoaz, inoiz
inoiz hemen egon izan ez bazina bezala. Desagertu zoaz, inoiz hemen egon izan ez bazina bezala. Abandonatu zaituzte. Iragarki taulan dago idatzita, itsasoak hondartzara ekarri dituela, dozena bat zapata solte, 20 panpin egiteko lain elur bola zuri, piano zahar bat eta enborrak asko. Agian bihar zure izena agertuko da iragarki taulan. Zapata solte eta elur bola zurien artean, enborrak bezain busti, karamarroak eta itsasizarrak azalean itsatsita. Toaia eramango dut lepotik zintzilik, eta ezaita astuko kafesne beroa termogorrian. Agian bihar zure izena agertuko da eta iragarki taulan. Baneki non bizi diren zure oroitzak, banaka-banaka bildu, eta daroazun bata gorriko patrikan gordeko nizkizuke. Mentasko karameluak gordetzen dituzun patrika berean. Horrela, bakardadeak gogoa sumintzen dizunean, karameluen ordez, miaskatu ahal izango zenituzke oroitza galduak.
Eskutik helduta egingo dugu amets, beldurrik gabe loreak bilduko ditugu, berde urdin eta larrosak patrikan gordeta, aberri bilaka daitezen, itxu-itxuka jolaztuko gara, ea nor koroitu aztura gehien eta zure Espainek nire izena ezabatuko duten erren, belarrira xuxurlatuko dizut, maite zaituen semea nauzula, maite zaituen alaba nauzula. Balkoiko atea beti zegoen zabalik. Kukuek barandan ilara egin zezaten. Martxoa apirilean etorri ohi ziren. Hegoak gordeta, beltz eta isil. Banaka-banaka eskatzen zenien sartzeko sukaldera. Eta pausatzen ziren zure ondoan, soil eta bakar. Lepotik zintzilik zeneraman metroa, eskuetan hartu eta jostorratzekin egiten zenuen bidea. Gerrialdea, izterrak eta orkatiak, kuku bakoitzari oial kolore bat, lili sorta bat, udaberri bakoitzari. Udaberriro etortzeko ohitura zuten kukuek. Ez nuke esango, beti berak ez ote ziren. Gure etxean, ordea, hotzegiak dira jada martxoak eta apirilak. Eta orain, nahiago dute beste balkoietako barandetan pausatu, sukalde eta ohe egin berrien artean. Prakak zelan egiten direna ahaztu duzunetik, kukurik ez da geri zure ondoan.
da da da